Biolontxelua, bateria, gitarra, akordeoia, pianoa, ama, ez dakiz zein aukeratu? Kaixo? Kaixo, hemen nagoela? Ez zaitut ikusi, ze? Instrumentua aukeratu nahian? Ba bai, hori saxoa da, ezta? Txene, saxo... Saxo tenorra. Bai, hori. Saxofoi tenorra. Bai. Eta hau ez da zea desmontatzen? Bai, saxofoi guztiak berdin montatu eta desmontatzen dira. Ahokoa hartu, kaina ahokoan lotu, ahokoan kaina ipini. Ahokoa eta kaina bokala edo tudelean sartu. Ai, Tudela, Nafarroako herria bezala, Tudela. Bai, eta ondoren, ahokoa eta tudela dana batera, saxofoiaren gorputzan ipini. Eta, listo, jotzeko prest. Oi, zer soinu polita saxoarena. Bai, baina hori bai izena pixka bat arraroa da, ez da, saxoa... Izen berezia dauka, bai, bere egilearen izena hain zuzen, Adolf Sax. Adolf Saxek asmatu zuen saxofoia egurrezko instrumentuen, haize egurrezko instrumentuen goxotasuna eta bizkortasuna eta haize metalesko instrumentuen sendotasuna uztartu nahian. Eta gainera, ezin hobe egokitzen da hainbat musika estilo desberdinetara. Jazza, rocka, pop musika, musika klasikoa, euskal musika eta baita txaranga ere. Zu ere saxoa entzutera zatoz? Ke ba. Oztoak aireatu behar ditut eta... Baina kontuz! Ara, saxofoiaren familia erakutsiko dizut. Oso ondo. Hau saxofoi altua da. Hasiberrientzako oso egokia. Niretzat? Adibidez. Altua. Hori altua. Honako hau, saxofoi tenorra da. Eta honek, altuarekiko zer egingo du? Soinu altuagoa ala bajuagoa? Ba, hau handiagoa da, beraz, soinua altuagoa. Ba ez, soinu bajuagoa. Zenbat eta handiagoa, orduan eta soinu bajuagoa. Bai, bajuagoa. Eta hau, jazz musikan asko erabiltzen da. Pantera roxa? Hori da. Aizu, galdera bat. Hau ez da saxoa, ez da? Begira, zuzena da, ez da gokerra. Bai, saxofoia da. Pertsona bezala, pertsona desberdina dauden bezala, saxofoi desberdinak ere badaude. Hau, saxofoi sopranoa da. Eta honako hau, saxofoi soprano kurua, bere anaia bizkia. Eta hau oso egokia da ere, hasiberrientzako. Hartu. Bai, eskerrik asko. Biek soinu berdina daukate. Ea? Orain hau, bai. Biek soinu bera egiten dute? Bai. Eta honako hau, etxeko txikitxoena, saxofoi sopraninoa. Sopraninoa? Bai, oso soinu agudoa dauka eta horregatik txaranga batzuek danborradetan erabiltzen dute. Bat, bi, hiru, lau, eta bost. Eta sei, familiako kide handienetako bat, saxofoi
Baritonoa. Barkatu, ziztu bizian garbituko dedena, ziztu bizian. Lasai. Oso divertigarria izan da. Nik ere zuentzako sorpresa bat daukat. Ikusita entzun nahi duzue? Bai. Sorpresa gehiago nahi ditugu, ezta? Bai. Notak tolestu. Nota bat, baino gehiago aldi berean. Saxofoia haserretu da. Esperimentu bat egin nahi? Bai. Hartu bakoitzak tudela bat. Aupa, tudela! Gora, San Fermin! Bat, bi, eta hiru. Itxoin. Nik saxoa ikasten badit, guzti hauek jo ditzaket? Bai, baina normalean honekin hasten gara. Tori. Eta beste hau zuretzat. Ez, berak ez du hori nahi, berak sopranoa nahi du. Ederki. Badakizue, saxoarekin oso doinu ezberdinak egin daitezke. Estilo askotakoak. Klasikoa, jazza, funkia... Erabatita daukat, saxoa ikasiko dut.